Begira, San Frantziskon gaude eta irudi ikusgarriak dira hauek. Inbidia. San Frantziskoko badian hartutako irudiak. Amerika Kopa jokatu berria da San Frantziskon. Mundu mailan, munduan, belauntzien estropada garrantzitsuena da Amerika Kopa. Eta belauntzi ikusgarri hauetako batean nabigatzaile euskaldun bat izan da. Gaur gurekin, itsasoan, benetan, egan egiten duen mutila. Xabi Fernández! Arratsaldeon, Xabi. Zemuz. Ondo? Ondo? Eskerrik asko etortzeatik, Ez horrerikan. Ze irudi politiak eta ikusgarriak. Bai, ala izan die, bai. Uste barku politiak izan diela eta, jende asko uste zaiela. Bermuda Uhartetatik etorri zara, ez? Etorri berria? Bai, atzetorren nintzen, aste bete indet. Eta, regata txiki bat iten. Han regata txiki bat. Bai, aste beteko regata bat. Astebeteko... Hotxa, txiki baina. Astebetekoa. Ameriketako hau prestatzen? Bueno, ez da prestatzen, baina ondorioak diela uste. Ondorioak, ez? Ondorioak, bai. Abukatu deu, eta izateatik gonbiak pena izan genduen regata ontak juteko, eta ala izan geha. Tira, San Frantziskoko hau. Hau da munduko regatarik garrantzitsuenetako bat. Formula batzeko regata izango litzateke hau, ezta? Bai, nik uste baietz, baina askotan esan dut bela munduak gauza oso nauke, gauza diferente asko hauzkela. Eta horren digusten dut hiru multze honditan separatzea daudela, diala Copa Amerika, guantxe pasadan hau, agian izen gehiena aukena edo tradizio gehiena. Gio mundu iguelta ematea, abentura bezala eta regata bezala oso garrantzitsua dela, eta gio Joko Olimpikoak. Beraz, zuk irura probatu dituzu? Nik irura hileko posibilea izan dut, eta, horretik oso pozten. Eta bat apartatu beharko bazenu? Nuke apartatuko. Ez, denak, ez? Denboa da Ameriketako kopa hau prestatzeko urtebete pasa duzu? Bai, nik urtebete pasaet, eta taldeak, Luna Rosa talde italiarrak, bi urte eta herria. Lo que pasa gu mundu iguelta ematen naginela, bai ikerrete baini, eta geho hua buketutakon, Londres buketutak geho, inkorporatu ginean, da urtebete inet bai. Urtebete egin duzu eta urterdia Zelanda Berrian, adibidez? Urterdia Zelanda Berrian, lehenengo urterdia. Han nintzen barku pieza gehienak eta montatu zen, dan hasi ginen nabigatzen, Zelanda Berriko taldeakin, haik bigarrenak indu erregatantan. Eta, han 6 bete pasatak geho, ja azkeneko preparazioa, San Francisco bertan, ze leku nahiko berezia da nabigatzeko, eta han egon beharra dago. Han egon beharra dago. Esan diguzu, Luna Rosa da Italiako talde hau, eta ikusten ari garen belauntzia, katamaran bat ematen du, nik ez da asko, baina... Katamarana da. Katamarana da. Katamarana da, baina, oso modernoa, eta ezaugarri batzu dauzke, bat ikusten duzuen bezala iruditan uretatik ia barku guztiatetzen dela, eta bigarna, bela normalak izan beharrean, bela rigido bat, edo ala gogor bat daukela, eta horrek rendimentu hobegoa ematen du, eta ikusitxe abiadura hauek, benetan guk euke ezken ditula pentsatzen hasi horretik. Egan egiten duela, airean dola ematen du, ez? Bai. Itxaso gainean airean. Bai, baina, beti parte bat urazpin da. Ja, zenbateko abiadura harrapatzen du tramankulu horrek? Horrek guk indeun abiadura altuna 46 nudoko izan da. Eta, Zelanda Berriko taldea, Amerikarra uste Zelanda Berriko izan dela azkarrenak 49, hola iritsi dela. Hori kilometrotan zema da? Kilometrotan ia 80. Ja, 80 kilometro Behaik 80 pasata. Itxasun asko da. Izugarria, ez? Asko da, bai. Eta impresioa ingo du, ez? Impresio ere bai, eta, bakizu, abidaroitan zoze pasazkio, gauz ez dela ondo jungo. Ja, baina, horretzoaz, eserita, zuk ze inkizun duzu? Ze inkizun zenuen? Nelana hor izan da, bela, lehen itzen den, bela gogor hori regulatzen. Orduan, nire dauzket soka bat eskun, presio gehiago gutxio jartzeko, ez abiadura, baina, ekilibra mantentzeko, eta geho kontrol hidroliko batzuk, botoi batzukin, formak aldatzeko, eta, asko mugitu behar duzu hor? Maniobrak goitzen, denak goitzeke alde batetik bestea, gehien bat. Eta geho behin zuzen junda, ez dut asko mugitu behar ganez. Ja, baina, 80 kilometro orduko, eta zuek batetik bestera mugitu behar baduzue? Kontu zibili behar da. Kontu zibili behar da, ohituta egon beharko da. Ohituta bai. Ez geha lotuta jun gu, beste talde batzuk bai, baina, beti lotuta jutea itxason ez dauke
itxaso zabalen bai, lotuta jun berra bezu, baina hemen beti ez dakizu zerra nodegoa. Lotuta jun, edo asko lotuta jun. Aizu, zema balio du traste honek? Ikusi dugu Pradaren ezaguarria logoa eta duela, Prada etxeko jabearen trastean hori, bai. Zema balio du traste horrek? Kuriosia ez, kapritxoz, asko balioko du, ez? Diru asko. Eta barkua azkenen gutxinekoa da. Diru asko balioko, baina azkenen beti programan baliotaz hitz da, jakin arazten die, eta, tristea da esatea, baina, gure taldea guain kontan txikitakoa izan da. Bi urteko programa izan da, ez da 4 urte programa izan. Eta, 50 milioi euro gutxi instituzio izan honek, eta ez da irabazi duenan, baina erena. Urte bete behar izan zenuen hau prestatzeko, Zelanda berrian izan zinen, Kalifornian ere bai, Zelanda berrira familia eraman egin zenuen gainera, ez? Bai, bai. Ze, ni hola, hainbeste urte, azkeneko urteek gehiatuko izan naiz, eta, suertez nemaztea esentzikin onda. Ume txikiak 3 urte izan arte, eta orduan, negin izan die leku askotan, eta Zelanda berrine bai, esentzi buketu arte, eta guan estatu batutan bakarri genen ez. Ja, eta zer diote eurek? Larraitz neskalauna, Adur eta Noa, zer diote? Ze oso bizimodu sakrifikatua da, bai aitarentzat, baina baita eurentzat ere, ez? Baita behintzako, bai. Baina, ez dakit, jendea esatea, ohituko zea, ohitu horta ez dakit oitzea no ez, baina egi da urte asko diela hola, eta, ondo emateue, alduen nobena behintzat, eta nike bai, eta, ez du inogu trabe jartzen, hori dela garrantzitsu. Zelanda berrira zurekin eraman omen zenituen, baina Kalifornian, San Franciscon ez, eta 6 hilabetetan oso denbora gutxi egin duzu beraiekin. Oporretan guntzien, 2 aste terdi, larraitzen oporretan, eta, ume txiki die guen dugu bontzeko, baina horretik amoitu jo honearea, baina, goendik emendik aurreak ez da zailego izango hau moitzea bai, ez da ikastolakin, launekin, baina, goendik eta orduan, udara hau, ezkea oso ondatelatu, kalendaro egiten dezunen erraxa ematen du, 2 hilabete hemen, gehozu 2 aste jundak 2 hilabete, baina, azkenan luz izatea. Beraz, ohitu zara, familia Skype bidez ezautzea, txikiena nola azten doan ikustea, eta horiena. Bai, ala da. Sakrifizio gogorra izan behar du. Bai, gorra, denbora asko die, oso epeluzek kanpon, baina, Akordatzen naiz, Adur iaio zenean zuet zinela etxean, ez? Ez. Kanpon zinez. Pasa, behatorra izan lehen hau, Behatorra izan hogei leuna, uste zena baino, eta ni Inglaterran neon beste regataz prestatzen, eta, itxasotik etorri eta ikusi nituen 4 deian euskela, eta, kontaten izan behatorreko zala, buelta egin, eta gero noa entzanen, orduan bai, orduan banean etxe. Tira, bere bentajara izango du igual, ez? Gutxiagoa sartuko zarete, eta egoten zaretenean askoz ere gogo gehiagorekin eta egongo zarete. Xabi, zu batez ere, Olimpiar Jokoetan egin zinen oso ezagun, ez? Bai, nik bai. Atenaskoetan, urrezko domina, eta gero Beijingen zilarrezkoa. Hombre, nik usten dut gure karreran denbora gehiena horrei dedikatu jaula, ze gu txikitatik, izan gure helburua, o ametsa, o egia esan da, ezken nun pentsatzen beste kompetizioetan, ez munduko belta ematea, edo Copa Amerikan egotea, baina, gauzak ondo atetzen juntzien, eta resultadoik etorri ziren, eta, denbora asko dedikauta ikerrekin. Denbora asko dedikauta. Irudi hauek ikusten dituzunean, ze sensazio gaur? Gaztego nintzala, ja urte pasatzen nahi die. Asko ere hile gehiago etzen eukan, Ez, hoi lehenago galdu nintzen, baina 10 urte hile paso die. Así que denbora asko, baina, oso horretzapen honak, noske. Eta ez, Olimpiada bakarriz, periodo guzti hori oso ondo guntzan gutzako. Oso ondo joan zen, segulago lan egin zenuten, Ikerrak eta biok, eta resultatu asko, munduko txapeldutan, beti den gauza, ondo atatzen dienen, ondo atatzen dira. Eta gero beste momentu batzuk zailago etorri ziren, bai, baina, Ikusi beste irudi hauek, Xabi. Hemen txien euskala pentsatzen nuen, baina esan irudien kutxan nahastuta neuzkan. Irudien kutxan, ze urteko nabigatzaile onena izendatu zintuzten, orain 2 urte, ez? 2011an. 2011. Bai, 13an gaude, 11an izendatu zintuzten. Ze gauza bada, Olimpiadetan sail batean edo irabaztea, hemen gurasoa ikusten ari gara. Eta
Hauen nongo irudia dira, lankideok? Beijingo irudiak, ez? Azkeneko honen, bai. Bai, zehaskokin, da, bueno, ezken euskan, esperantza bai, baina, bueno, opziok etzien oso edikiek, eta, bueno, ondo ateatzen duen hortan, bai. Errepaso azkarra egiten ari gara, eta esaten nuena, olimpiadetan, sailetan irabazi zenuten, baina urteko nabigatzailerik onena izendatu zintuzten, orain dela 2 urte, eta egia esan gainera hori, bela munduan adituek egiten duten izendapena da. Bai. Horrez ginen. Guain ikusiko dugu non zineten. Hello everyone, here we are in Telefonica, sailing in the Atlantic, fighting very hard. In the Atlantic, ez? Non zendeten, Xabi? Ba, justo azkeneko Volvoa mundu buelta eman dio nahi, justo hoi lehenago las izan, así que, bueno, pues, hor guendi igualdi hona ikuste, así que Ekuadorraldetik biliko ginen. Ekuadorraldetik, Volvo Ocean Race. Munduari buelta ematea da hori? Mundu buelta ematea, etapakin. Etapak eginez. 9 etapa. 9 etapa eginez. Eta, bueno, kompetizio aldetik da, bueno, igual garrantzitsuna mundu bueltako horregata eta diferentea da, geho, Bende Glob badabe bai, Unai Basurko gintzuna, eta, bueno, hori da bakarrik anitea, eta, bueno, hori ez daiatu gutzako gintzat, baina, bueno, kompetitibia aldetik nik usten dut hau dela garrantzitsuna, eta, bueno, 3 aldiz itxeko oportunea izan dut, eta azkenekoa oso ondo zijoan, eta azkeneko momentu nahi izan da eskapatu entzaigu. Eskapatu egin zizuen? Eskapatu, beste bat egitea dizen. Hau bereziki gogorra izango da, ez? Ba, gogorra da, 9 hilabeteko regata da, 9 etapa esan dut emazuela, luzenak, ustet, 40 bat egon diela, 35 egun, eta motxenak aste beteko gola. Ja. Eta, bueno, bai, 10 pertsona barku baten sartuta, eta, bueno, egualdi txarrak, eta Sotoki txikia da, hor ikusten duguna, eta erabat eman ari zarete, egur batean ari zarete, hor ez dago... Bueno, atxedena hor ikustea egualdi pixka begokin, gauza lasaiago dela, baina bai, horre sartzezea guardian txandakako rutina baten, eta normalen, azkeneko adibidez, 4 ordu guardian eta 4 ordu deskanson. Eta, bueno, 4 orduko deskanso hortan, gauza askoen bardia bai, barko errepasatu, kontrolatu dena ondo dagoela, erropa kendu, jantzi, bazkaldu, afaldu, eta, bueno, egia esan da gorra izatea bai. Oso gogorra, ez? Irudiak ikusten ari gara, eta benetan... Hombre, horre esatea da bai, egun honak gehiago izaten diela txarra baino, ze bestela ezinak egueltako. Baina egun txarra dienen, bueno, pues, gauza itxason, batzutan bagizue txarra hartzea. Toki txiki batean, hainbeste lagun, elkarren artean ondo etortzea, ondo moldatzea, oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua. Izango dira hor, bakarren bat putzutara botatzeko gogoa. Gogoa igual bai, baina hor kontukin hilo beharra dago, eta horretikan, bueno, jendean, ze jende hartu eta nolako pertsonaliadek, importantea da ez. Askotan oso regatista ona da de mundun, baina agian ez duela hortako balioz, igual oso karakter txarra dauke, o ez du aguantatzen, oztaki elkarbizitza egiten ez da. Baina, bueno, hori hartu behar, nik suertez ez dut miliain, baina, bueno, nik uste antzeko zerbait izango da. Piskate, disiplina garra aukezu, eta orduteik, eta baino berandu ez, eta zure gauzak beti behar den bezalain, eta hola, etzea sarratzen. Talde lan on bat, hori alde batetik, baina oso gogorra izan behar du honek, irudi hauek ikusi, ara, zuek guztiok. Gauza gaizik hartzenen, gauza itxusi hartzenen. Baina oso itxusi, ez, Xabi? Bai, baina ikusteko ondo, baina, bueno, hanen da. Hemen gozo oso ondo ikusten da, baina... Lehenengo gauza hotza asko da hola, ze hori egoalden da, noski, holako olatu eta hartzeko. Eta, bueno, haize asko, eta olatu hondik ikustezen bezala. Eta hor, arazotako bat da, hor, arazo importante xamarra geneukan barku barrun, deslaminazio batzuk karbonon, eta orduan pixka mantxo joan behar gendun, guztako litzai behar baino. Eta askotan mantxo jutea okerragoa da, ze itxasoko olatuk zu baino azkarra behar eta orduan gainetik pasatzen ezkizu ez da. Eta ua bat zan, hau beste bat da, eta bueno, beti daukezu beldurra,
zehose okerrago pasatzeko, ez da, baina, bueno, suertez, goendoz mintza ez dugu. Zehose okerra, zure bizitza segula arriskoan ikusi duzu, ze irudi horiek ikusita, egia esan, impresioa Bai, gauza egiten da, du. barkuok geozta azkarrago goten dien oski, eta hemen daukezun arazo handina da ureta erortzea. Ez da, ureta erortzen baldin batzea, oso posiblea dutxe auzkezu, barkua dauzken belak murrizteko, buelta eman, hain jende gutxikun da, eta zure aurkitu, aurkitzea beste gauza bada, naiz eta lokalizadorek eta personalak eman, eta geho aurkitu ezkio, horrez dauzkezu gehiago, 25 minutu baino gehiago. Susto serioak izan dago zara? Susto serio izan ditugu, batzuk, hoi ikusten nolatu azterrela, baina bai, holako eunetan, hoi kontatu barra jendea, geho gauen berdina ala. Gauen etzea gatzen ez da, eta gaua luze die. Ez dago deskansurik, ez, gauean. Eta olatu igual laundi die, eta izea berdina da, eta ez ez ikusten zehor, egun ez da, eta ikusten atento nola zegoazen, ikusten nola olatu datorren, da pixkat prepatzezea, baina gauetan, askotan gau ilune balin bada, ez dituz ikusten, da, susto izaten die, eta batzu izan ditu. Kabos Lurmuturrean izan zen sustoren bat, ez? Hornoseko, zea bai. Hornosen, bai. Bai, hoi, famatua da. Ja, ondoratu zitzaizulako. Beho behandu ondoratu zen barkoa. Ja. Nien egon eta parten, suertez, baina hane ia junginean bera, eta izan zen lehenengo bol baino duna 2005 urten, eta han egia esan da Movistar taldeekin ezkin datzen oso preparauta. No egin da zen, jende hona bainetan, esperientzikin barrun, atzerritarrak, baina, egia da barkoa ezken lando prepatu proiektua guztia pixkat hankazgora zijoala, eta gauza bat hemen hausi, ondo arreglatu ez, segi. Zenbat aldiz pasa zara han, Lurmutur hartan? 5 aldiz. 5 aldiz? Eta belarretako ez duzu jantzi, ze kondairak dio, ez, garai bateko marinelek. Garai bateko marinelak. Zu zer zara, marinela, belagizona, nabigatzailea... Naizun bezala, nabigatzailea, regatista. Bai. Erderaz regatista esango nuke. Aha. Afizioa oso gaztetatik datorkizu, hor sartu zinen, buru belarri. Bai, txikitatik, eta geho, hemen, Donostia Hondarribin, Gasteizen, pixkate optimizakin, da ikuste dituzuen alaritzen dien, eta hola hasi, eta geho aurrea. Eta etorkizuna? Bueno, etorkizuna, nik uste suertez, gauze, nola da nik usitagu guen digan suerte haukeu, ze, urrunkurten izango die, guen ez daukeu. Ziurtatuta zeatakoa, baina zeatakoa ala zauketu daik. Urte bete barru Volvo Ocean Race, adibidez, bai? Alicantetik azten dela, edo Barcelona World Race bai, horretik indakoa daudela, eta hori abendun azten da. Ja. Hori da bai mundu egiatu gabe. Eta Rioko Olimpiar Jokoak? Eta Rioko Olimpiar Jokoak pixkat urrutik guztiak jute esan da. Bai? Bai. Huendik denboa esate jatzea, baina, itezkeotan ikerregin beharko duin, eta, ikerre bai eguen beste olimpiada preparatzen nahi da beste neska batekin, beste barku mota baten. Ze, 49 barku hortan urte asko inditeu bai, eta urteke aurre joazte. Eta zer egin zarete? Banatu egin zarete? Banandu egin zarete? Iker eta biok, ala? Bueno, azkenen bakoitzak pixkat Copa Amerikako proiektu onta batea junginean, eta, beak etzun ikusi behin momentu zanik beste talde baten euteko olako proiektu egiteko, eta Rioko Olimpiadak preparatzeko jazuekan, eta horren nik afuntza, baina, nik usten dute urrunkorten, ziurna urrunkorten iten duna, bat egingo dela berriz, edo bai Volvoa, edo bai Barcelonako. Berriz ere batera zerbait egingo duzuela, ez? Eta negon gaina, nik abukatuet, negua pixkala saioteko intentzia bet, eta, familiak ere eskertuko du pitin bat, ez? Beharko eskertu, bai. Itxasoz gozatzeko aukerarik baduzuzuk, horlakoetan parte hartzen ari zarenean? Bai, dudik gabe. Baina irudik ikusten egia Bartzelonako regatanak, eta lehen esan duten bezala. Itxaso zaiak askotan izatek jo, baina honak gehiagotan ez da. Oso zikinduta daukagu itxasoa? Ba, ikusten da, bai. Itxaso handi da, eta animali eta baldek eta asko ikusten dira, askotan entzuten dute jakutsi gatzen diela, baina, kasualidadea, baina guk eta isent ikusten dugu, eta ez dela gauza hona ikustea. Askotan bakizue txokek eta izaten diela, eta bai behantzako eta bai gutzako ez da... Ez dituzu maiteak orduan. Maitea bai ikusteko, baina... Ikusteko, baina, zuentzat, izarrak den dena ezautuko dituzu, ez? Ezautu asko ez, gaur sistema moderna dauzkegu eta guk ez ditugu ikasi, marinelak lehen edutzen zituen sistemak, baina, ikusi asko bai. Eta zikina, ikusten die bai, ikusten da zikintasuna, segun zelekutan gehiago, baina, gio itxaso zabalen egia esan da nahiko ondo dago.
Eta piratak? Ba, piratak, guk ez ditu ikusi, suertez, baina lehenko Volvo hortan, azkeneko Volvo hortan, bigarrengo etapa zijoan Cape Townetik Abu Dhabira, eta orduan pasatzen zen, Somaliako horre hemengo arrantzalek, eta ibiltzen dien lekuztetik. Pirata gehienak ibiltzen dien lekutatik. Eta azkenen, bueno, guk naiz eta barkun ez eman, ez du ezer, baina propaganda aldetik desente hartuko zuen, eta orduan intzuen azan regata giatu Maldibasetan, eta gero Maldibasetik Abu Dhabira merkante baten eman zituen barku, ze, bueno, ez zuen uste segura zanik handi pasatzen. Xabi Fernandez, zu segurazko aurreko zure bizitzaren batean arraina izango zinen, ez? Ez dakit. Arraina izateko aukeran, ze arraina izatea gustatuko litzaizuke? Ez dakit. Ez dilo lago pentsatzen. Ez dilo lago pentsatzen. Xabi Fernandez, benetan eskerrik asko, gaur gurekin izateatik. Oso ondo. Eta suerte aurrean zean, eta gozatu familiaz. Mila esker. Esker.